Feminismoaren tresna izan da aspalditik emakumeak elkartu eta elkarrekin hitz egitea. Eta hori da gaur egingo duguna, oraintxe bertan egingo duguna, martxoaren 8irako, martxoaren 7 da gaur, prestatu dugun saio berezi honetan, eta bihar zer. Aurkeztuko dizuet, lehenik eta behin, nor daukadan korro honetan. Itzea, ongitorri. Kaixo, eskerrik asko. Olarizu. Kaixo. Andikona. Apa, kaixo. Eta Ziortza. Kaixo. Gaur martxoan 8aren inguruan hitz egiteko elkartu gara, eta nik galdetu nahi dizuet, ea zuek martxoaren 8 nola bizi duzuen? Nik martxoa 8 borroka egun moduan bizi dut, aldarri egun moduan, eta batzeko, ez? Emakumeak herrizan, emakumeen kolektibo ezberdinak, eta, Gaur egun batzutan oraindik ospakizun bat bezala hartzen da, eta jai moduko eguna, eta ez dakit, pizkat iraingarria iruditzen zait horrela hartzea egun hau. Itzea, Ziortza? Niretzat hausnarketa eguna da. Urtero egiten detena da hausnarketa bat, zelan jonden urtea, ze pentsaten deten ere gizarte bezala gauden aurreratzen edo nola ikusten dut azkenean emakumearen papera. Zait iruditzen ospatzeko egun bat, iruditzen zait berak esan duen bezala borroka egun bat izan behar dela, ez? Baina oraindikan ere ez da egun bat niretzat politatzai gustatzen. Iruditzen zait, feminismoak aldarrikaz zaitun 1000 gauza horiek kaletatzeko egun egokina dela, mainstream da, bai, baina aldi beren benetan hortara batu nahi duen jendea batzeko egun egokia da, indar erakustali bat diteko, motibatzeko, eta pixkat ospatu zet esango, aizpatasun hori lantzeko ere egun hona iruditzen zait. Aizpatasun hori lantzeko, hain zuzen ere guretzat martxoaren 8 ez dalako dozein egun, errebindikazio eguna delako, eta, ez garro bezala, hainbeste emakume leku batean elkartzeko aitzakia ere, badelako. Zuen bizitzetan aldatu alda martxoaren 8 bizitzeko modua, urteekin? Bai, adibidez, bai. Lagunekin hitz egiterakoan, nire lagun mutikoekin hitz egiterakoan, ez como que ja, pedagogia egitea adibidez edo gauzak egitea nekatu egiten dit, eta agian ez da hitzakia izan behar, baina pizkat nekatuta dago, eta jo que se, nekez hartzen dut eguna, ez dakit. Nekez, bai. Ni igual pizkak kontrakoa pasoia. Bai, igual gaztetan irtetzen ginean, ez? Pizkate behar horregaitzik, irten behar gara, ez? Teoriatik igual gehiago, ez? Eta egia da handitzen joan naizen egian, ez hor egon behar naiz. Hor egon behar naiz atzetik datozenen gaitzik, ez? Eta, ustut, horre presentzia hori beharrezkoa dela, ez? Bai, bada, bai. Nire hola aldatu zait, pixkat. Igual gaztegoan itzanen martxoak 8 beti izan da referentzia, baina pixkat inertziaz ez, ateratzen itzan, edo denitu nin beharreko gauzak, eta oain pixkat feminismora urbiltzezea, ze feminismo hola da, bazulo batetik sartzen zaizu, baina gero ja ezin dezu gauzak ikustea jotzi, orduan, gerozta gehiago, eta arazo gehiago, eta galdera gehiago euskazu, eta orduan, martxoak 8 galdera gehiokin bete zait pixkat. Emakume guztiok bizi ditugu presioak, baina guztioi ez gaitu berdin zeharkatzen. Kanpoko violentzia horrek ez da berdina Europan jaiotzea, edo ez da berdina beste herrialde batean jaiotzea. Ez da iguala batzuk zelan tratatzen gaituzten, eta beste batzuk zelan tratatzen dituzten. Ematen du martxoaren 8 emakume guztiak eta gorputz guztiak elkartzeko eguna dela. Zuek hori nola bizi duzue? Manifestazioetan eta borroka egun horretan. Bai, eske gaur egun ingurura begiratzen baduzu feminismari buruz hitz egiterakoan, gehienetan ez dago benetako representaziorik. Gehienetan eroso egotea edo eroso sentitzea emakume lesbiana izaten, emakume trans izaten, beste azaleko kolore batekin. Da como un poco zure espazioa, zure ingurua hartzeko lekua, hartzeko egoerak edo ematen diren egoerak ez dira inbeste. Uste duzu elkarri ikusten dugula? Hau manifestazioetan elkartu egiten gara, baina elkar errekonozitzen dugu, elkar ikusten dugu, benetan, albokoaren opresioa nolakoa izan daiteken kontziente gara? Nik ez dut horrela sentitu. Igual egun hortan, ez? Sensible gozaberako pentsatzen du, baina gero urte guztin behar da elkar ezautze din ere ustez, eta zaila edo kostatzen zaigu, ez? Leku aitea beste bizimodu batzui, beste lan ordutegi batzui, zuk esan kolektibo desberdinak nola bildu. Igual gogoa ez da falta, baina aldaketa batzukin berdia. Fokua jartzen baldin badugu, eta zuen herrietara baldin bagoaz,
Nola bizi duzue, edo nola ikusten duzue leku horietako manifestazioak? Jaia, posa, aldarrikapena, azerrea... Gehienetan jaia. Beti ikusten duzu peña jendea latekin edo kalimotxoagaz edo, jo que se, gero tabernetaran jut, osea, manifata gero ja tabernetaran jut, eta festan ateratzea edo, pelukak, jo que se, batukadak, denetarik, jo que se, eta azkenean hori da fokoa galtzea, ni ustez, en plan, borrokaren fokoa galtzea, helburua, jatorria, dana. Ez da horrela izan behar. Osa, nik ere hartu ditut latak, la manifestación de 8 meses. Osea, que yo he sido de esas. Osa, nahi dut, que vamos, que aquí... Osea, baina hori da, ikusten duzunean ja perspektiboki... Aurreko gunean erositakoak, espero. Por supuesto, claro. Que va, egitan ez, osea, eta egia da, osea, eta esaten dut, en plan, nizan ez horietakoak, baina, jo que se, ailegatzen daguna, perspektibarekin ikusten duzuna... Nik ez dut jaia inbeste ikusten gure herrin. Gehi ikustet igual, ez dakit, epelegi bezala jutela batzutan ez. Aurreko zatia, eta asanbladako kidek eta dihoazten zatia, oso aldarrikatzaile jutea, eta seguraski jundian gehienak horrekin bat intzegulako jundia. Baina gehiago da presentzia, gustatuko liteke ikustea piztua, ez jendea. Esango zenukete geroz eta gazte gehiago daudela manifestazioetan? Nik manifestazioetan esango nuke baietz, bai. Eta gero eta bloke gehiago, ere, ez? Bai. Polarizatuago. Ez mistoa, bai, maiatzaren batean bezala. Feminismoa modan dago? Bai. Bai. Bai, baina eske kapitalizatu da, kristos kapitalizatu da, eta eskenean normala da, modan egotea. Osea, oikoa da ikustea kamisetak, girl power y Dios bendito, yo que sé, de todo. Baina ez dakit, modan egotea bere gauzak onak ere baditu, bere gauza txarrak, baina modan bai badago. Baina modan dagoela esaten dugunean, zer esan nahi dugu? Modan zer da, feminismoa jantzten dugula, feminismoan hasi eta esten garela, zer da modan egotea hori da? Instituzioetatik aldarrikatzen den momentuan, ez? Bueno, pues hor, pizkate distorsio bat badago bai, ez? Baina dauka bere arriskua, modan egotearen iretzat da, como que zentzua galtzen du, eta, jo que sé, todo el mundo es feminista, danok hitz egin dezakegu feminismoari buruz, yo me siento feminista, la reina Letizia es feminista, eta esaten du, y es como, pues vale, osea, ondo, genial. Hori da, zentzua galdu egin duela, eta danak gara feministak, danak superfeministak gara, eta gero, hausnarketa gian ez dago eginda, eta horrela ezin da. Hausnarketa eginda ez dagoela diozunean, uler daiteke danak, edo danok garela feministak, baina diskurtsoetan koherentzia falta dala, batzutan? Bai, niretzat bai. Justo dut ez? Denok ez gea, ez? Ezakit, galdetzen gizuet. Koherenteki bizitza oso zaila da. Bai, nik ez naiz koherentiki bizi, bai. Yo estoy hasta el coño entre principios, vamos, osea, beti esaten dut, osea, estoy hasta el coño entre principios, eta egun guztia, en plan, vuelta eta vuelta, es como, es que ya te cansas, ya da, en plan, joder. Kontziente izatea baitare, emakumeok daukagula autoflagelazioako joera bat, hain justu feminista izateagatik, oainik eta gehiago exigitzio zure igual, zure burui ez, eta batzutan igual, relajatu behar gara, pixka. Eta gure artean, bai, etzera, gehienetan, egia da. Feminismoan azkenean, azken urte hauetan, gure, como nuestro punto de mira, gehienetan gu geu gara, eta gure ondoan dauden beste emakume batzuk, emakume transexualak, pornografiara dedikatzen diren emakumeak, prostituziora dedikatzen diren emakumeak, eta hori es una puta mierda. Osea, hori kezkagarria da niretzat, eta hor dago utsunea feminismoan niretzat, hor dago. Baina feminismoak lagundu dizue arnasa hartzen, ez? Bai. Aprieta, pero no ahoga. Feminismoa geroz eta gehiago popularizatu dela, hitz egin dugu, aipatu dugu, baina zalantza da, batzuetan esote den marra batetik aurrera onargarria. Hau da, lehen aipatu duzu apur bat, feminista ona edo feminista txarra. Zer esan inguru batzuetan eta zer ez esan. Zelan bizi, feminismoa eta feminismotik. Zuei gertatu izan zaizue noizbait muga jarri dizuetela edo sotilki isilarazi zaituztetela marka zerbaiten gainean jarri duzuenean? Bai. Sotilki gaina ez, osea, nabarmen. Adibidez, buruan daukazu? Bai, goaten ez, faltzen eginala, bikotean kuadriakokin, eta ateazan
prostituzioan gaia, justu aste hortan elkarrezketatu nun prostituta hoi bat, eta gaiatea zen, eta seitu nisilera zen indun, esan ez, bea baino feminista hoik ez da, hola, ze beak gehien maititun pertsonak, bere arrebak eta bere amadiala, eta ja, bueno, guain pixkat ikasi ez, holako egoerak kudeatzen, baina, gero etxeak junitzen gaizki, ze jarri nintzen altura baten, merezietzuna tipoak ez, eta konversazioak, orduan, bueno, holako askotan ez. Zenbatetan azaldu dizkiguten gauzak? Baina, adibidez, futbolera jokatu dut betidanik, eta nire lagunekin hitz egiterakoan nabaritzen da, gaur egun ere, badirudi, ezin naizela erostu sentitu, ez? Futbolan aritzagatik. Bai, hori da. Baina, jo no sé tanto. Eta hori horrela da, eta horrela izango da. Ez bai, futbolera jokatzen duzu, ondo jokatzen duzu nahi duzuna, baina ez dakizu lo que es un fuera de juego en plan bien. ¿Sabes? Plan, agian pizka bat, baina no del todo. Jo, bueno, adibidez interneten bidez, bai batzutan jasotzen ditu dara mezuak, adibidez minutu horiek egiten ditu danean, bai batzutan jaso izan ditut mezuak. Eta gizonezkoak hiltzen dituztenan, eta bitzen, olakoak bai, edo zuzenean bidaltzen dira euren zakien argazkia, baina, bueno, uste dut azkenean zerbait mugitzen gaudenean, pues normalean eragiten duela zerbait besteen gabe bai, ez? Baina, bueno. Gero askotan sensazioa matraka ematen nahi zeana, ez, igual. La txapa. Bai, beti zuzea edo zuta beste pare bat, zerbait esango duenak horren ingurun da, orduan batzutan, jode, esango dugu baina egin naiz, ez? Auta bestea, eta... Eta nekeza da? Netzako batzutan, bai. Izatea beti esaten duena. Baina, bueno, hola atzatze zaitu, osak. Bai. Hortaz dijoak, en plan, la pedagogia ja agota, gehienetan agota. Baina gatazkarik sortzen ez baldin bada, aldaketarik ezin dagoen, ez? Bai, bueno, egia da, bakoitzak bere inguruan, bere lagunek eta horrela, hor egin behar duela ere feminismoa, eta hortan, baina, adibidez nik baldin banago, jo que se festan, eta ematen bada egoera bat, non zerbait esan beharko nuke, con un desconocido, bada, en plan, ya está, en plan, berdin zait, en plan, jungo naiz, eta ya está. Batzuetan, zuk aipatzen zenuen lehen, ez? Momentu batetik aurrera, ikasten duzunean zerk zeharkatzen zaituen, ezin duzula paratu, hori ikusteaz. Eta batzutan oso nekeza da.